Arratsalde on deigula guzti guztioi. San Juan eguna, Hernani horreon eguna handia. Eta egunaren baitan, dantzak ezin utxik egin. Urtea joan eta urteak etorri, beste behin, Hernaniko dantza soltu txapelketa hasiko dugu une batetik bestera. 11 bikute arituko dira nor baino nor. Bikote guztiei, zorterik onena opari nahi diegu hasi baino lehen. Hernaniko udalak eta Kriskitina dantza taldeak antolaturik, dantza soltu txapelkatari aurki ekingo diegu, baina lehen doinu eta dantzak hasi aurretik, lagun bat izan nahi dugu gogoan. Joan zitzaigun, baina ziur ez dela urruti ibiliko. Juan Magarin, urtez dan, Kriskitina dantza taldeko presidente orde izan zen. Baina gauza guztien gainetik, laguna eta langile fina zein porrokatua. Beti zegoen laguntzeko prest. Deitu orduko, bertan izaten zen. Urtetan lana eta laguntasuna eskertu asmoz, urtetako lana, Kriskitina dantza taldeak hemen diren sanitartikoei begurunea eta elkartasuna luzatu nahi die. Hemen txedira, jaso ditzagun txalo handi batez. Eta noski, dantza biltzen gaituen aitzakia denez, orain horrezko agurra eskainiko dio, hain zuzen ere urtetan, hementxe oholtza honetan gainean, ibili diren Hernaniko dantzari ezberdinek. Hementxe datoz eta euren oin eta zangoak izango dira omenaldi gisara, agurra hain zuzen ere.